Eguako hitz honetan, urriaren 16an Arrasateko udaleko bizikidetza batzordearen ekimenez, oroimen eta aitortza ekitaldia egingo diete Arrasaten Iñaki Etxaberi eta Germán Agirreri. Duela 45 urteko udazkenean hil zituzten biak, ere eta Iñaki Etxabeda askorentzat estatu terrorismoaren lehen biktima. Iñaki Etxaberen bi alabak ditugu gaurko honetan gurekin, gertatu zena eta gaur egungo egoera zen den jakiteko Olatz eta Ainhoa Etxabe esan behar da, Germán Agirreren senideak ere gonbidatu ditugula gaurko saio honetara, baina uko egin diotela gonbidapenari edabideetan agertu gura ez dutela esan da gure partetik, errespetatzen eta ulertzen dugun erabakia. Esan bezala baina, Ainhoa eta Olatzek onartu dute gure gonbita eta gurekin ditugu Ainhoa eta Olatz. Etxabe, arratsaldeon bisoibie eta ongi etorri eta eskerrik asko gaur geurekin egotiarren. Egu bakoitzean, omenaldi eta aitortza ekitaldisa, oindala 45 urteko gertakarixetan oinarrituta edo arein ondorixoz. Egin digun atzera, egin digun 1975ko urriaren 5 orduan, eraile behiako zeuen aita. Zerla gogoratzen duzu zeuek egun hori? Zuk zeuk Olatz, 10 urte zeukan, zuk Ainhoa, akaso zure kasuan oroitzapen gutxitxo? Bai, 4 urte neuzkan da ez dut. Ez dut gogoratzen dut gauza batzuk, baina ez dakidian konta guztielako, edo benetan dienik gogoratzen duten gauzak. Olatz, zuk zela gogoratzen duzu gaba hori? Bueno, oso ondo. Gu, anai arrebok eta ama oian geunden, gertatu zanean, baina entzun genuen tiro batzuk, orduan amatani jetxe ginen bera, eta ikusi genuen aita lurrean, eta, hilda zegoen, eta... Hori da, esan behar da, izan zela, erailketa hau izan zela, Kanpansarrego Etxabe Enea, ez? Jatetxean, han bizi zinen jako... Han bizi ginen gu, bai. Bizi ginen gurasoak, osaba bat, eta gu 3 anai arrebo. Aurpegitza ez da jaukain 3 gizonezko, ez da? Izan zidan erasotzaileak. Bai. 3, joan zidan, tabernan zeuden bezeroei lurrera joateko esan ziten, bota zuten gaza edo ako zerbait. Orduan eraita sukaldean zegoen, orduan irtezan zer gertatzen da. Eta irten zanean, 18 tiro eman zioten. Nire osabak entzun zuenean, auki zuen denpora eta gorde biltegian, ondoan dagoen biltegi batean gorde zen. Orduan horregatik libratu zen. Zuek jaitsi zinen eta ikusi zebein panorama hori, zela erreakzionatzen da olako egoera baten aurrean? Gogorra, ni gogoratzen dut, aita bai, antzegoela, baina ama daukat isa oroitzapen gogorragoa amaren egoerataz, aitaren baino. Aita hilda zegoen, baina ama guztiz beronetik kanpo eginda eta oso gogorra. Hori momentuan bertan, ez zian Ariñoak izango, urringo egunak, urringo hastiak, zelakoak gogoratzen duzu horrek? Nik gero dauka momentu bat, xok, ez nahi ondo gogoratzen, eta bai gogoratzen dut urringo eguna. Nire osaba batzun etxera joan nintzen, eta gogoratzen dut nahi nuela nik bere entierrora joatea, zidaten izten, eta azkenean lortu nuen eta egon nintzen lan. Gero entierro eguna ere oso ondo gogoratzen dut. Garai hartan oinez joate zen Elizatik kanposantura, eta gogoratzen dut portaloitik pasatu ginenean, guarda zibilak ez zeudela, guri apuntatzen, eta nire aiteitak esan ziren, ez dezuten nahikoa egin, ez? Horrelako zerbait, eta hori oso ondo gogoratzen dut. Esan behar da, gaba hortakoa, ez zela izan zuen familixanen kontra, egon zan ez lehen erasua, eta ez da azkena besta, ez da? Ez, eta gure... Hilabete batzuk lehen hau ipini zabien bomba bat edo. Bomba bat, baina gehiago, usteot bi izen ziela, eta orduan ja nire gurasoak pentsau zabien aiztia, zean gauzen apurtxo bat bakarrik, eta kalera jau da beste lokal bat hartu eta beste negozio bat zabaltzia, baina herrian bertan. Baina ez hauen denporarik emun. Eta gerora baita, ez da? Gerora egon zidan erasuak zeuen familixan aurka? Bi osabak geneukan errefuxiatuak beste kaldean, orduan eurak pila bat aukizuen. Pila bat atentatu aukizuten, eta aita hil eta 3 urtetara izeba ere hil zuten. Eta osaba oso larriki zauritu.
Zenbat aldiz galdetu xatzu zeuen buruari edo zenbat aldiz galdetu duzue familixan zergatik gure aita? Ze horra adibidez, aitan anaiak, baizian etakideak, ieslarixak esan duzun moduan, baina zeuen aita teorixan behintzatez? Ez, bastakit, izen zen bengantza bat edo, ez, justo aurreko egunean izan zen mitiko guardazobien atentaua, eta bueno, nik uste dut nire aita zela erresa. Basakizien nun zauen, eta familia guztiari mila hitzeko modu bat. Hori da. Aurreko egunean uste dut egunean bertan izan zela, ez da? Egun berdian, goizian edo. Hori, baina mendeko kutsu bat ikusten xatzu orduan ez. Gertakari honek zela markago behin, zeuen familia, pentsatu du gogorra izango dela baita, holako gora batei aurre ikia, buelti motea eta aurrera ikia. Bai, ja handik joan ginen gure aitona monen etxera bizitzera. Hori ja izan zen aldaketa bat. Gainera familia baten sartu ginen, ze biziziran aiteita, mama eta osaba bat. Hori alde batetik aldaketa handia. Eta gero, horrek suposatu duen kutsu emozionala, ez? Pixkat, eta aitaren falta eta guzti hori. Eta zirkustantziak, ez? Zelan gertatu zuen, zala hil bidatzeko bat jota edo hil zan. Bai, bestelako. Hori da, esan behar da, handik ez beriala, baina handik gutxira, bataion basko-espainolek, onartu, inebela bere gain hartu dela, ez da? Zeuen aitan urte betera. Zeuen aitan ere hilketa hori. Inoiz zigortu da inor, zeuen aitan ere hilketa dalata? Ez, dakigu, bere garaian atestatuak egin ziren eta hasi izan ikerketaren bat. Baina ez daukagu modurik gure ganatzeko, eskatu da. Eta esan ziguten, hilabetera edo audientzia nazionalera eman zutela, eta gero handik Ferroleko artxibuetara, ematen denan gorratzen dira sekretos ofiziales edo horretan. Orduan eskatu du behin eta berriz, zatik hori da gu daukagun proba, jakinarazteko izan zela atentatu bat, baina ez dugu lortu. Ez dugu modurik hori lortzeko. Eta zer esaten dutzu, zertik ez dago emuten informazio hori? Urte esaten dago, ez? 50 urte behar dira horreik berreskuratzeko. Desklasifikatzeko edo, ez da? Eta, azkeneko aldiz ez eudelan. Hor gainera uste tartean autopsia bat egon zala, nahiko emaitza harrigarritxak eman zituena, ez da? Ez dakigu zeintzu dien emaitzak, ze handik hilabetera ero amari faktura iritsi zaion autopsiarena, baina ez autopsia bera. Ez dugu ikusi. Ez dugu ikusi momentuetan, ez da? Ni joan itzan Durangoko epaitegira eskatzen defuntzioko hori, eta ipintzen zaren muerte xok. Xok. Eta gainera esan induzten bertako langileak atentatuan hil zan. Ze, karo, xok ipintzen zauen, bere nola hil zan edo zer... Hori da, jakina gainera, disparuak eusela bertan, ez da? Eta ez bat, eta ez bi, desente gainera. Epaitegi zetara jo duzue, zer erantzun jaso duzue, zer erantzun emundotzue, honen danan aurrian, zer rekorrido ikusten duzue? Ez daukagula frobarik, pizkat, demostratzeko atentatu bat izan zela. Ez daukagu ezer. Beraz, estatuan aurrian, zuen aita, ez da terrorismoaren biktima bat. Eta horrek, ze uste duzu dauela horren atzean? Zer gordetzeko asmoa, biharra, zela interpretatzen duzu, sigiltasun eta errekonozimendu falta hori? Claro, ez hori da, aitortzea eurak egon zirela atzetik, orduan pixkat, hori da, ez duten aitortzen. Orduan, nire kasuan esatu, nik ez dakit, zeintzuk izan ziren, izen da bizenakin ez dakit, baina behintzet onartzea eurak izan zirela, gaizki egon zela, ez dakit, parkamena, pixkat zerbait. Behar dugu. Argituko da inoiz, jakingo da inoiz, zer gertatu zen gaba hortan, edo zerk eraginen gaba hartan gertatu zen hori dana? Ez dakit, epe motzera zaila ikusten du. Ez dakit, gauzak asko aldatu behar dira. Azkenean da, estatuak aitortzea eurak egon zirela atzetik orduan. Hori zaila ikusten duzu. Zaila ikusten da, momentuz zaila ikusten da ez dakit. Orain movimentuak egon daitezke, baina...
Oindala bizpairu urte, Olatz, puntu aldizkarirako elkarrezketa bat inotzun, Eneko Azkarate lankideak, eta bertan aipatzen zeben, estatuaren eta legien partetik ez, baina herritarren partetik bai jaso dozuela babesa. Hori garri dozu zuek urte honetan danetan? Bai, betik, bai. Zaten bai, eta gero ezagutu duten guztiak, betik hitz egin dute berataz, kontatzen dizute, bai, eta bai. Herritarrak, kaleko herritarren aldetik, bai. Erakundetatik ez. Hor gainera uste dut badagoela historia kurioso bat Elorrixoko Guardia Zibilekin, ez da? Euren esanen bat edo. Bai, hori kontatzen zuen Jose Antonio Altuna Txatillok. Txatillo orduan alkatea etzan, baina zinegotzia ero. Orduan hau aitana gertatu zanean, deitu zioten berari, orduan bera igozan berehala. Eta bera, eta orduan etorri ziren Elorrioko kuarteleko Guardia Zibila. Orduan esan zuten, hemos llegado tarde. Esaten zuten bezala, nire aita zeukan harremana beraiekin, ziren lagunak, baina, zelan jatetxe orduan jakin zuten, ez dakit nondik, jakin zuten zerbait gertatuko zalara, eta etorri ziren aita protegitzera, baina berandu. Guardia Zibil berak. Esan dugu, estatuan partetik ez dagotzuela errekonozimendurik terrorismoaren biktima moduan, COVID-ek baina, zeuen aita bai aitortzen dau terrorismoaren biktima moduan. Memoria partekatu baterantz, 1956-2018 txostena behor dau, Arrasaten einako txostena, eta horbe agertzen da, jasotzen da zeuen aitan kasua. Uste duzu badauela denporiakin edo badabilela sortzen gauzak argitzeko borondate bat, badabiltzela urratsak emuten, zela interpretatzen dituzue, zuek urrats horrek? Ez dakit orain, zain ikusten da, ze orain begiratu Gerra Zibileko gauza nola dauden, eta pasatu dira 80 urte. Eusko Jaurlaritza ere badago horretan, baina orain legearen izena ere aldatu behar izan dute, zeurak ere jarri zuten hasierako legea zan, estatu, polizia indarkeria. Abusos policiales. Víctimas de abusos policiales. Baina, jarraitu izateko legarekin aldatu dute izena. Eta orain da, giza eskubideen urraketan legia edo. Horrek esaten dizu, eta azkenean baldintza edo jarri diotena da, ez ikertzea. Jasotze izena, baina atzera ez, esaten da, egia, justizia eta reparazioa. Alde batetik reparatu ero egiten dizute, bastak idu laguntzaren bat, ero emanez, baina egia gelditzen da kanpoan. Orduan, zerbait da, orain arte ez dagoen erakundean aldetik ezer, baina guk egia behar gau aurrera jarraitzeko. Garrantzitsua ikusten duzu familia mogan, egisa jakitean. Bai, beti hitz egiten da biktimak, esaten dute biktimak, egiten dute biktima, gora bera, orduan ez gera ezer. Horra adibidez, esan dugun moduan, egu bakoitzean egingo da aitortza eta oroimen egitaldisa, zeuen aitan eta German Agirren omenez edo euren izenean behintzat, ze suposatuko dago ekitaldi horrek zuentzat? Zoi plantea gotzuenean, ekitaldi hau berau, zela hartu zogin? Ondo dago, punto bada, esate dut, pixkat testimoniala ez dauko, baina, ondo dago erakunde 45 urte hauetan, erakundeak ez dute ezer egin. Ez dago inungo aitortzarik, inungo... Ez da egon ezer, orduan, da puntu bat. Berez, hori ez, testimoniala. Baina ondo, ez? Ondo dago, pixka eta aitortzea. Bai, eta azkenien jakitzia zer gertatu dan, ez? Betik entzuten gau Euskal Herrian gertatu dela historia bat pasatu dela, baina beste historia pila bat pasatu di, ez? Eta guk ez daukagu normalien ez hitzik, beti agertzen da COVID, beti agertzen da jende berdina, eta daude beste historia batzuk, ez da, herri honetan. Eta bukatze aldera egin behar dugu, azken mezu bat, azken hausnarketa bat, azken esanen bat, zeuen partetik, azken eskari bat, dago kixonari? Hori, egia, behar gauela gupe bai. Nola bai, zaurixak sendatzeko, zaurixak pentsatzen dut onjokan zabalik. Bai, hor gelditzen da, hori, zauriak faltsuan nizten die, ez? Ez badago egia eta ez badadana salaratzen.
Olatz eta Ainhoa, eskerrik asko gaur gurekin egotearren eta denboriak egisa jakiten da, zeuk esan duzu moduan, eta zauri horrik sendatzerik dagoen. Eskerrik asko bixorik gaur gurekin egotearren, beste bat arte. Eskerrik asko.